Apirilaren 19an Intxortako erresistenteen eguna ospatuko da Elgetan. Intxortan borrokatu zuten gudari eta milizianoei omenaldi egingo zaie bertan. Apirilaren 19an denok Intxortara. Gaur bi partidu jokatuko dira Bergara Hiria pilota txapelketari hasiera emateko. Promesa mailako Elordi Pujana bikotea Espinal Martijaren aurka alde batetik eta nagusien mailan Harri eta Azpitarte Dorronsoro Murgiondoren aurka. Zazpiterditan hasiko da jaialdia eta izen esanguratsuak egon arren ez dago favoritorik. Nik usteot hemen etortzen dienak gehienak ba zehose erakutsiko dutela. Ba, izenak aipatzen azte maldi manaiz, ba, bakit igual bat emate esango eta beste emate gehiatuko zat, ba, zelo egitea ez eukitzeko ez du esango, baina bueno, nik usteot dabizten honen txuenak amendi pasako izela. Debagoieneko pilotari bakarra Muguruza izango da, Imazek lagunduta. Iaz, ezin izan zuen txapelketa jokatu lesio bat zela eta, baina aurten herrian jokatuta erakustaldi bikaina emango du seguruenik. Izen handiko txapelketa da, eta pilotazale asko hurbilduko direla uste dute antolatzaileek, naiz eta azken momentuan aldaketa ugari izan diren. Izan ere, beste txapelketa batzuetan ari dira pilotari asko eta beste batzuk lesioengatik ezin izango dute jokatu. Piskate problemak egitzen nahia, ba, lehenengo festivalak eta osatzeko, ba, pelotarixek eskudetako dituzten arazoak eta hori, baina bueno, usteote danak gaindituko dela eta azkenien ba, pelota irabaziko dela. Arazo hauek konponduta pilotariak ere gogotsu daude txapelketarako. Bergarako frontoian egin dituzten aldaketekin gusturago jokatuko dutelakoan dago Reyes Azkoitia eta pilotaz disfrutatzera animatzen ditu saleak. Aurte berriz berrikuntza, ba, frontoiare polipolitia ipini eskue, pintauta, itxuginek eta kenduta, eta lauterriko arazoak danak atzea lagata, ba, ber disfrutatzi izaten duen ba, bergairiakin.